Futbol kontuak alde batera utzi eta txirrindularitzari helduko diogu zapatuan egin zuten osintxun denboraldiko lehenengo gazte mailako lasterketa. Zora luze, kooperatiba saria. Irabazlea, Imanol Iraola. Gazte mailako 129 txirrindulari elkartu ziren zapatu arratzaldean osintxun. Denboraldiko lehen lasterketarako, zora luze, kooperatiba sarirako. Ohikoan baino gehiago izan ere, kanpotik ere etorri ziren txirrindulariak, Santandertik, Frantziatik, Bizkaitik eta Arabatik besteak beste. Horren bestez, antolatzaileak pozik. Negua luzea egintzaile txirrindulari gaztei antza izan ere, lehiarako gogotsu irten ziren lehen kilometrotik, hasieratik jarri zuten erritmo bizia eta une oro izan ziren iesaldia aleginak. Horietako protagonista batzuk, talde guztietako txirrindulariak, baita geurekoak ere. Esaterako, Sumofik igartua taldeko etxabe anaia bikiak saiatu ziren ihes egiten. Baita Dorletako amako Jonander Kortabarria lehen itzulian eta Asier Uroz bigarrenean. Gainerakoek baina azkar harrapatu zituzten. Egin beharreko ibilbidea Debagoieneko errepideetan 115 kilometroko lasterketa Elgoibarraino jaisten ziren eta handik ostera ere gora. Azkenengo kilometroetan baina berrikuntza txiki bat, Zoraluzeko tartea variantetik igo behar izan zutelako Elgoibartik zetozenean eta 3 kilometroko igoera gogor hori erabakigarria izan zen lasterketako garailea erabakitzetako orduan. Imanol Iraola izan zen irabazlea. Segituan ikusiko dugu osintxuko zuzengunean besoak altxatzen, irudiok zubilagan hartutakoak dira. Imanol Iraolak esprinean hartu zuen mendean Vincent Lusto, frantziarra, horien atzetik oso gertu beste taldetxo bat egintzen, baina ezin izan zituzten aurretik zijoazen biak harrapatu. Hortxe duzue helmugako unea, Imanol Iraola irabazle, haren atzetik gainontzeko ziklista guztiak, 10 talde horretan zijoan Kaja Ruraleko Iker Azkarate iritsi zen 3. Bergarako ziklista honena berriz, Sumofik igartuako Julen Irizar. Oso pozik, gaina gaur 18 urte betetzei dut, eta zorion doblia eta oso pozik, temporada ondo hasteko ezin hobeto. Hasieratik nola 150 bat ginean eta nivel de zion, hasieratik azkarrateak gara. Lehenengo orduan ez dakit 52 komedia indeukasi, eta lehenengo aldiz Zora Luzio eta gero, jeisteakoan azkar jeisten saiatu naiz, azkar jeitsi eta horra eta eskapada bakarrik alde egin, eta seitun harrapatu taldetxo batin, eta kriston pozain dit, eta frantses batekin nahi hau naiz, eta esprinen baino fuertego iritsi naiz, eta garaipena familikoi eskaintzeie, eta familikoi entrenatzaile guztiri, eta egunero launtzi daten guztiri. Zorionak badaz irabazleari, Debagoineko lasterkari asko egon ziren errepidean zapatuan.